Kaixo, Anabel naiz. Orain arte Nafarroako herri eta txoko ezberdinak ezagutzeko aukera izan duzue. Baina Nafarroa oso handia da, eta bada oraindik zer ikusi eta zer ikasi. Zatozte gurekin Nafarroairen 3. denboraldiak gozatzera. Goazen! Kaixo, gaur Aranguren Ibarrera joanen gara. Ibarreko hiriburutza gaur egun biztanle gehien biltzen dituen Mutiloa herriak dauka. Bertara joanen gara eta Labiano herria ere ezagutzeko aukera izanen dugu. Goazen! Aranguren Ibarrak 45 kilometro karratu baino gehiagoko azalera du, eta bere paisai eta balio ekologikoarengatik da ezaguna. Nekazaritza eta abeltzaintza ohiturak mantentzen dira, eta industriak eta merkataritzak ere badute beren lekua. Ez gaituzu maite baina gu hemen gaude Etxoten gaude gu, nora zoazu Jezalen paganda, oaseri moskortu Urrekin benduzu, txiki urragu Eskalos bien Ari, Aranguren baiara, Aranguren Ibarra ezagutzeko asmotan, lehenengo gilialdia Labianon, zurekin. Zuk emanen dizkiguzu pixka bat Aranguren Ibarreko kontuen berri edo? Bai, pixkatxo bat kontatuko dizuet. Berez lehenengo kontakizuna edo kontatu beharrekoa da Aranguren Ibarraren esan nahia, ez, berez Aran eta Guren, hori da, eta Guren ez ederra esan nahi du. Bai, Guren ederra? Bai, eta... Orduan Aran ederra da. Aran ederra, oso ederra, berez. Eta, bueno, ferra forma du, eta, bueno, herri txikitxo batzuk ditugu, Aranguren, Lakidain, Ilundain, Gongora, Labiano, Zolina eta Soare, eta gero ja Mutiloa, ja berez, baia Iruña herriko zatia dirudi, baina bueno, berez herria da. Herria handia, baina... Gainera, lehen bi herri ziren, ez? Horregatik Mutiloa goiti, Mutiloa goiti, baina orain bakarra. Orain bakarra, bai, lehen bi herri ziren eta bereiztuak, baina orain bakarra, eta bueno, orain berez ezkezago tarterik, berez da oso handia dena 11.000 pertsona edo. Eta zuk esan duzun bezala, herri txiki guzti horiek daude ferra baten modura kokatuak. Hori da. Eta hor, baditugu mendiak inguruan, adibidez, Tasoareko mendizerra, Bizkaia, Txapardi, zuhaitz txaparroz edo dituztenak eta aritz txikiak direnak. Eta hortik Txapardi? Bai, hori ze. Eta Pagadi edo Bagadi, eta hor Pagoak, Urramendi, Arikita eta azkenik Irulegi. Irulegi, bueno, hori ja oso entzuna dugu, ezta? Azken aldian? Bai, lehen famatua zen berez gazteluangatik, baina orain eskua dela eta oso famatua. Bueno, baina Irulegiko eskua famatu, bueno, Irulegiko eskuak famatu egin du, baina gauza asko dituzue. Bai. Ezta? Bai, hala da. Labianon adibidez, ekarri nauzu leku honetara. Bai. Zergatik, Aritz? Bueno, berez iturria, bueno, Labadero, ez, deitzen dena, niretzako oso polita dena, ez, erdi arokoa da, 1514an eraikia, eta, bueno, 3 atal ditu, edatekoana, aska eta arropa garbitzeana. Hau berritua dago? Bai, zahar berritua dago, eta, bueno, ez dakit zenbatetaraino, baina herriko batek Mikel Olzak, harriakin eta ora ibili zen eta zahar berritze momentuan. Eta berez, niri ere oso polita egiten zait, konfinamendu garaian, nire semeakin etortzen nintzen ona, pixkot uretan ibiltzeko, pasaren astean ibili ginen Malda horietatik trineoakin, eta noizbenka, eta askotan hobesan da, ona etortzen gara. Ze lasaitasun ematen den horrelako herri batek, ez? Zenbat aukera ematen dizkizun, zerbitzuak bertan dituzu, ze gainera hiriburua Iruña gertu dugu, edo zer gauzatarako, horregatik. Baina aldi berean, ze askatasun horrelako herri txikiak, ezta? Bai, herriaren berezitasunak ditu, eta hori segituan 10 minututan hor baduzu hiria handia eta dirun guztiak. Gauza politiak ari gara aipatzen momentu oro, baina herri txikiek ere beti izaten dute zerbait ere. Honek ez du? Arangurenen ez dago deus ere? Arangurenen badegu, Ibarrean erdian abortegia ipini ziguten orain dela 30 urte. Eta horrek dakarran, batzutan usai pixkot, edo hemen ez dugu asko nabaitzen Labiano, baina bai Zolinan eta Tasoaren bai.
Eta bueno, pues kamioiak honatara, eta bueno, berez 2022an itzi beharra zen. 23an gaude? 23an gaude, baina 2 urtez luzatu zuten, eta berez, espero ezagun ja 2024an ja iztea, eta ja gauzatxo txuxi hori behintzat, hemendik kentzea ja. Aran ederra izaten jarraitzeko, ezta? Orain dela 30 urte sortutako zabortegi hori kentzen den, eta hori iritsiko da ere, espero, bintzat. Aipatu duzu Irulegi mendia eta oso ezaguna dela, baina Arangurenen, Ibarrean, Irulegi ikastetxea, Irulegi euskara taldea, Irulegi lehendik asko erabilitako hitza da. Bai, hala da. Gehien bat, hori nola gazteluan zen, eta oso leku polita da. Eta eskola berria jarri zutenean Irulegi euskara taldea berez ja urte pila daramatza, ez? Eta Irulegi izena jarri zuten, eta baditugu, hori. Izen dezente ora Irulegikin. Zu kidea zara, euskara taldeko kidea zara? Hala da. Eta zertan aritzen zarete, hemen Ibarreko kontuak izanen dira gehien bat, ez? Hori da. Euskara kultura eta euskara pizko sustatzen edo bultzatzen, eta udaletxearekin batera olentzer ospatzen dugu, euskaren astea, gero bertso baskari egiten ditugu, hitzaldi batzuk, Laister Santa Ageda, eta olakoak egiten, korrika txikia, egiten ditugu gauza dezente, gutxi gara, baina gauza dezente egiten ditugu, eta saiatzen gara bintzat. Gutxi batzuk dena egiten dutela, baina gutxi horiek behar ditugu. Behar ditugu, eta jende gehiago beharko genuke, edo bintzat eskide egitea, edola, baina saiatzen nahi gara, eta poliki, Claro, horrelako gauzak egiten jarraitzea nahi baldin badugu, behar dugu ere jende berria, ez da, laguntzen. Hori, Irulegin berez, badago jendea denbora pila damatena, eta hor da biltza eta jotake eta oso ongi egin dituzte gauzak, baina behar dugu pixkote jende gaztea, pixkotzartea. Egiten dituzue ekintza ezberdinak, urtean zehar administrazioa bide lagun edo, suposatzen dut baliabideak edo eskaintzen egonen dela, behar izan ezkero bintzat, baina euskararen egoera zein da Ibarrean? Suposatzen dut herri txikietan eta Mutiloan beran ezberdina izanen dela, edo ez? Bai, gabe. Hemen adibidez Labianon, igual Erena edo euskalduna izanen da. Beste herri batzuetan, igual pixko gutxiago, baino badira. Eta, Mutiloan, hainbeste jende biziren leku batean, ez da? Bai. Orain dela urte batzuk egin zen, enkuesta soziolinguistiko ez dakiz zer, baina, berez datuak ez dakizkit. Baina, poliki bagoaz, hori, eskola berria, eredua, eta hola, eta Horrek ekarriko du ondorioa, denborara, esan nahi dut, hezkuntza euskaraz eukitzeko aukera daukagun heinean, horrek euskaraz ezagutza duten jende gehiago, jende gehiago izanen dugula euskararen ezagutzarekin, aukera gehiago euskaraz aritzeko, gainontzekoek ere bai. Dudaia, gero eta, ni bi seme alaba ditut txikiak, eta parkean gero eta gehiago euskara entzuten da, eta gozada bat da. Eta dudai gabe gero eta gehiago egonen da, eta espero dezagun, pixkot gauza, normalizazio bat eta egitea da, edo, hola. Bai, iritsiko gara normalizazio horretara, euskararen normalizazio horretara. Espero dezagun, ez da gure erronka nagusia, eta jarraituko dugu. Eta jarraituko dugu, dai gabe. Euskara taldeekin, eta baita gizartean ere, bai. Aritz, mila esker Aranguren Ibarreko ateak irikitzeagatik, espreski Labianokoak. Bai, Labiano, Labiano berez oso herri polita da. Oraintxe begiratuko dugu, ikusiko dugu. Herri etxe handiak ikusi ditugu hemen eta, denak Totore, Txukun, Zarro herrituak. Gurea herriko politena, baina tira. Zuena, orduan joanen aiz ikustera, bertzein den. A ber. Eskerrik asko, Aritz. Ez horregatik. Labiano herri ederrean eman diogu hasiera gaurko saioari, baina bagoaz, Ibarrean biztanle gehien dituen herrira, Mutiloara hain zuzen ere. Bertan, Fermin Saues artistarekin egin dugu hitzordua. Fermin, nola deituko izuz, Fermin?
Fermin edo Sagu, nahi Sagu duzuna. deitzen dizute, ez? Bai, Neri zure bai, kontaktua bai. pasazidatenean jartzen zuen Fermin, Saguez, Sagu. Sagu. Bueno, artista moduan ezagutzen naiz Sagu bezala. Bai. Artista zara zu, Sagu bezala izan Bueno, duzu. saiatzen naiz artista Bueno, izaten. ibilbide luzea duzu, ez? Ja, aspaldi hasi zinen mundu honetan sartzen. Bueno, diseinu grafikoa ikasi nuenetik, hasi nuen hori kalean margotzen eta baita ere lan batzuk egiten eta hori hasi naiz orain mural hauek egiten, orain dela 2 urte edo horrela, Bai. ja serioski. Zu hasi zinen diseinu grafikoa ikasten, esan duzu? Bai. Hemen, Ez, Logroñon ikasi nuen. Logroño, bueno, Arte grafikoa hasi nuen ikasten Salesianosen, hemen Iruñean, eta hortik aurrera ja ikusi nuen diseinua eta hori gustatzen zitzaidala eta joan nintzen Logroñora ikastera. Bai. Baina Logroñotik kanporare joan azara? Bai, Erasmus batzuk egin ditut, bai, hortik. Batzuk, ez bakarra. Bueno, erdi eta erdi. Non ibili zara? Holandan eta Portugalen. Eta ja kanpoan, hemen kanpoan eta ibilita gero, ja esaten duzu, banoa berriro etxera? Hori da. Etxera berriz, pixkat... Eta etxean aritu zinen hemen jende ezagunarekin ere, bai, elkarlanean. Bai, egon nintzen urte bat hor Kukusumusuren, Kukusumusu ez, Katukizaguiakiren munduaren inguruan. Bueno, Urmenetarekin. Bai, Urmenetarekin. Egon nintzen demoraldi bat, eta baita ere infografia batzuk egiten Diario de Notiziasen. Eta, beti hori, diseinuaren munduan. Eta gero hortik aurrera etorri nintzen berriz Arangureneko Ibarrera eta egon nintzen Aranguren telebistan lan egiten. Oso ongi. Hor ja erabakitzen duzu zure gisa hasi behar zarela ere pixka bat indarra ematen, zuk esaten duzu bezala, duela pare bat urte hasten zara muralak egin behar dituzu zure diseinuak eta garatzen. Bai, batez ere ez zait gustatzen asko etxean egotea, ez dakitzen bat ordu ordenagailuaren aurrean, behar dut aktibitatea. Bai, ez? Bai, eta garatzea hori nire diseinuak muraletara bidei oso ona iruditzen zait eta asko gustatzen zait. Eta nondik sortzen da orduan, zeren ni onera etorri naiz, Arangurenen Arar proiektua edo ekimena martxan dagoelako, Arangurengo artistak, Arar. Hori da, bai, Gazteria arlotik, Aranguren Ibarreko udaletxean, Donpiren esker. Donpi nor da? Bueno, hemen deitzen diogu Donpi eta, Gazteriaren arduraduna eta, hasi zen, ideia hau sustatzen, ikusten zuen artistak zeudela hemen Ibarrean eta ez zeukatela, ez dakit nola kanal bat edo zerbait komunikatzeko eta Donpik ikusi zuen ideia hau Arar izenatik ikusten zela Arar Arangureneko artistak, euskeraz eta gazteleraz. Eta orduan deitu zidan eta idei horrekin hasi ginen hor pensatzen zer egin genezaken. Eta azkenean mural bat egin genuen mutil bat behian dago beste mural bat maskarillen inguruan eginakoa. Eta orain dela urte bat hasi ginen murala honen ideia garatzen. Eta hori... Orduan hau oso berria da? Duela urte bat, ideia garatzen hasi baldin bat zinen? Edo gehiago, baina iraila honetan jarri ginen martxan eta ideiak pensatzen zer egin behar genuen eta ez dakitzen zenbat hilabete, 6 edo 5 hilabete ditu mural hau. Suposatzen dut hasieran pentsatuko zenula lehenago bukatu behar zenula. Bai, benetan. Ze uste nuen... Gero luzatu egiten da. Bai, asteburu batean egingo nuela, baina azkenean aste bat izan zen. Metro asko ditu. Mural handia da, esanguratsua izanen da segurazki hemen Ibarrean, ez? Zergatik, nik hemen ikuste ditut hegazti batzuk, baina hegazti bereziak. Bai, gruiak dira. Nire gruiak deitzen diot, asko gustatzen zait gruiak, hemengoak oso famatuak dira Ibarrean. Etortzen dira, udaren ondoren eta lehen, etortzen dira hemen Zolinako eskoritzeko balsara. Karo, hemen badago hor baltsa hori, ez da, ur baltsa hori, eta onera etortzen dira, urtero? Orduan, hemen daukate beraien lekua egina. Bai, migrazioa egiten dute, udan joaten dira Europako iparraldera. Bai.
Eta etortzen direnean, batez ere etortzen direnean udaren ondoren joaten dira Afrikako iparraldera eta batez ere denboraldi horretan entzuten dira asko, pasatzen direnean oihu asko egiten dute eta joaten dira balsara hor deskantxo bat egitera eta egoten dira hor 2 egun edo 3 eta hortik joaten dira jarraitzen dute hegoalderuntz. Arangureneko biztanleentzat izanen da orduan berezia, ez? Badatoz, entzuten ditugulako. Hori da. Bueno, hauek, alegia, iparraldera begiratzen ari dira orduan. Egia da. Udan baino lehen etortzen dira hauek. Nik pensatu nuen zeintzuk egingo ditu, iparralderan edo hegoaldera. Baina azkenean egin ditut iparraldera begiratzen. Bale, esan didazu lehen hauek direla nire gruiak esan didazu. Bai. Eta nire gehiegi. ari naiz pixka bat begiratzen, hango ari begiratu diot lehen bizki, Bai. Zurekin hitz egiten nengoela, ari begiratu diot eta baita zuri ere. Bai. Biek daukazue belarritakoa. Ba, Eta hori ez da normala hegazti batean. bai, hori gustatzen zait, gustatzen zait detaile horiek jartzea nire marrazkiei eta hori eraztunak edo kollareak edo ez daki beste bat dauka korbata bat, horrek dauka korbata bat, beste ez daki gustatzen zait gauza horiek jartzea. Bakoitzak ematen du berea, ez da? Hori da, eta pixka dibertsitatea pixka bat bakoitza bere rolloa eta hori. Eta fondo hori horrek badu arrazoirik edo ez, Fermin? Bai. Bueno, lehen esan du bezala, hemen egin nuen Arangureneko telebistan egin nuen lan, eta egin genuen 2 erreportaile elkarrizketa bat Aritz Sarasari, kontrolatzen du asko gruiei buruz, eta baita ere Pedro Salaberri artista egin zuen hemen erakuspen bat, eta gustatu zitzaidan nola egiten zuen Arangureneko erliebea eta paisaia, eta ez kopiatu, baina influentzia hartu nuen beratik, eta horregatik atzealdeko geruzan, hori, badago pixkat balsaren irudipena. Egia da, bai. Hori da. Eta Aritz Sarasari eskerrak eman behar dio, ze baita ere testua eskatu nion berari, ze asko badaki hegaztiei buruz eta hemen Ibarrean asko aritu da, eta hori, eskerrak ematen dio, ze testu niregatik oso egokia iruditzen zait. Orduan, ikusten artista asko zaudete. Disiplina ezberdinetan. Bai, gutxinaka hasi gara hori lanak egiten, eta hemendik baita ere animatzen dut jendea hori kanal hau aprobetxatzea eta hori bere artista gaiak garatzeko hori da. Oso ongi, Fermin. Zure deia hemendik egina, probestu duzu. Bai, hori da. Arangureko artista guztiek martxan jarri behar ditugu. Bai, hori da. Eta horrelako lan gehiago egin ditzazula. Izanen dituzuta, hor, seguraski. Bai, ziur. Ni prest nago beste 12 ideia garatzea eta sustatzea, bai. Oso ongi, mila esker. Bai, zuei. Kafetxo bat hartu behar dugu orain, Bai, pixka, bai. Venga, guazen. Merezitakoa. Eguzki plaza grisa eta iluna zen aurretik. Eta Ferminek argi zuen bere artelanak argitasuna eman behar ziola. Hortik horia izatea. Plazari izena ematen dion eguzkia bezala. Hola, euskara teknikaria zaitugu hemen, Arangurengo Ibarrean. Eta zurekin bildu naiz, konkretuki aranipuinen inguruan hitz egiteko. Zer dira aranipuinak? Familian gozatzeko 5 ipuin eta 5 ibilbide dira, hori da laburpena. Eta hau nola sortzen da? Euskara zerbitzutik sortzen den ideia da, edo...? Euskara zerbitzutik sortu zen, bai. 2021an, pixka bat ezin genuen Euskararen astea eta beste jarduera batzuk normaltasunez garatu, eta urtea generamazkien toponimoak, Ibarreko toponimoak nola zabaldu edo nola ezagutarazi pentsatuz, eta urte hartan aprobetxatu genuen, ezin genituela beste gauza batzuk egin eta hori egin genuen. Orduan ideia zerbait egiteko ideia bazenuten toponimoekin eta esatu duzu, ezin ditugu ekintza berezi batzuk egin, beste batzuk egin ditugu. Hori da. Aranipuinak orduan. Bai. Araneko ipuinak? Bai.
Araneko ipuinak, Aranguren ibarreko ipuinak. Jende askok ez badaki ere, 19. mendearen bukaerara arte hemen jendearen ohiko hizkuntza euskara zen, eta orduan badaude toponimo pila bat, euskal jatorria dutenak, eta horiek berreskuratzeko asmoarekin, jende gehien biltzen duten herrietako toponimoak aukeratu genituen, zenbait irizpideren arabera, herritik gertu egotea, iradokitzaileak izatea, gero ipuinak sortu ahal izateko horietan oinarrituta, eta beste irizpide batzuetan oinarrituta aukeratu genituen. Toponimo horien dermioetatik pasatzen ziren ibilbideak irudikatu genituen, eta ondoren hasi ginen ibilbide horietako flora, fauna, bitxikeriak, historiak biltzen, eta horiek denak pasatu genizkion Bentura Ruizi. Bentura Ruiz ipuin kontalaria da, eta berak kontatutako edo bildutako informazio horretan oinarrituta 5 ipuin sortu zituen. 5 ipuin biztanle gehien dituen herrietan kokatuak, ez? Bai. Eta herri horiek dira, 5 horiek? Mutiloa, Bai, Taxoare, bai. Zolina, Labiano eta Aranguren. Bale, 5 herri horietan orduan sortua daude ja ipuinak ibilbideekin. Hori da. Bentura naiz. Bai. Ematen dizkidazue datu batzuk, bai izena, bai fauna, bai, eta horrekin sortzen dut ipuin bat. Hori da. Magia egiten du. Magia egiten duzu eta 5 ipuin sortzen dituzu, bai. Eta ipuin horiek, zer nolako ipuina dira? Osea, ze aurrei edo ipuinak zer dira? Publiko guztiarentzako ipuinak edo? Nik uste dut gehien bat aurrentzako direla, egia da ipuin batzuk igual aur txikiagoentzako direla eta beste batzuk igual ezain txikiak diren aurrentzako. Egia esan guztietan daude pertsonai mitologikoak, agertzen da Tartalo, agertzen dira Lamiak, agertzen da Otsoren bat ere agertzen da, Akerra. Orduan, aurrentzako dira, baina gustagarriak izan daitezke edozein pertsonarentzako. Gainera, Aranguren ibarreko webgunean daude bideo ipuinak direlako, benturak kontatuak eta bideo batean ikus daitezke, eta azpitituluak dituzte. Euskarazko webgunean euskarazko azpitituluak, euskaraz ongi ulertzen ez dutenei laguntza pixka bat emateko, eta erdarazko webgunean erdarazko azpitituluekin, bere aurrekin euskaraz ulertzen ez duten guraso horiek ere ipuina jarraitu ahal izateko. Bale, orduan ipuin horiek dauzkagu bisualki ikus ditzakegu. Bideo formatuan, bai. Ez daude irakurtzeko moduan. Ez, momentuz ez. Hori izan daiteke proiektuak duen garapenetako bat, baina momentuz bideo ipuinak dira. Vale. Eta lanketa hori, gero ipuin horiek non landu izan dira? Suposatzen dut, webgunean jarri dituzu soilik edo ikastetxeetan ere lanketa eginda? Webgunean jarri ditugu, zabalpena eman genien, etxe guztietara informazioa bidali genuen, loturarekin eta bideoak aurkitu zitezken espazioarekin. Eskolan ere lantzen dira, urte batzuetan mailaka esango genuke. Eta hor daude, edozeinek landu ahal izateko. Eta gero, badituzte, ez dizut kontatu, baina ipuinaz aparte, badaude ikusten duzuen olako PDF formatuko txosten batzuk. Gure proposamen zehatza da, ibilbidea egiten hasi aurretik, ipuinan ikusi eta entzuteko. Wikilog ibilbidea ere deskargatu daiteke, norbaitek nahiko balu, eta ondoren hau inprimatu edo deskargatu telefonoan eta ibilbidea egiten duzun bitartean bertako fauna, flora, bitxikeriei buruzko informazioa izan dezakezu eta badaude ere jolaserako proposamen batzuk. Aurrekin jolasteko, asmakizunak, korapiloak, kantak, bestelako proposamen. Gauza proiektu bakarrean, ez? Bai, gauza asko da. Arlo asko ikutzen ditu, familian lantzeko modukoa, ikastetxean noski, baina baita hori zuk esaten duzu bezala, gurasoekin, ibilbide bat eginez, ipuina aurretik entzunaz. Bai, aurretik edo bertan ere entzun daiteke.
Ipuinak azkenean referentzia egiten diotelako, adibidez Arangurengoak Lamiturri izena duen iturri batetik pasatzen zara, eta han, historiako parte bat gertatzen da, orduan han ere egin dezakezu historian aipatzen den hori, edo hemen badago Xubingo zubi baten ondoan dagoen leku izen bada, pentsatzen dugu Xubitxo dela eta zubi horri egiten diola referentzia, orduan ipuinean bertan ere zerbait gertatzen da, protagonistei zerbait gertatzen zaie zubi horren ondoan daudela eta lehengo mutiloara itzultzen dira, antartalorekin topo egiten dute eta holako kontu batzu. Ari zara gonbidapena luzatzen? Bai. Hola, zeharka baina zuzenean, Bai, zuzenean. Egin beharko ditugu ibilbide horiek, entzun beharko ditugu ipuin horiek. Ibilbide bakoitzaren hasieran horrelako panelak aurki ditzakegu? Hau da hemengoa. Hau da mutiloakoa, eta gero badago beste bat Labianoko ibilbideren hasieran, Solinakoan. Hori ikusi dugu ere bai? Bai, Solinan ere bada beste bat, iturri putzu baten ondoan dagoena, eta Arangurenen ere arraska baten ondoan. Eta, Taxoaren ere, hor badaude, ibilbidean ere badaude bestelako elementu batzuk, badaude iturri gotikoak, jauregi gotikoak, dorretxeak, Labianon adibidez, egon duzareten herrian, badago ezegune bat, Solinan ere, denetatik aurki daitezke eta informazio guzti hori badago bilduta txosten hauetan. Interesgarria. 5 herritan egin duzu, falta dira herri batzuk? Aranguren ibarrak baditu herri gehiago? Bai. Eta? Asmoa da proiektuarekin jarraitzea. Ez dugu oso argi, nik uste dut aurten jarraituko dugula, zerbait eginen dugula, ez dakigu idatziz, ipuin horiek idatzi, eta ilustrazioak sortu, edo beste aukera bada, falta diren herrientzako ere, 5 herri hauetan dagoen pauso hori eman, eta ondoren beste horrekin jarraitu, aukera desberdinak eskaintzen ditu. Ez dizut galdetu olatz, baina ibilbide horiek suposatzen dute, ibilbide nahiko errazak izanen direla, edo zeinek egin ditzakeenak edo? Bai, pentsatuta dago aurrekin egiteko aukera ematean, eta, badira, nik uste motzenak 4 kilometro izanen dituela, eta luzenak 8. Osea, horri nahiko desnibel txikikoak dira, zirkularrak gehienak. Hasi eta bukatu leku berean? Hasi eta bukatu leku berean, bai. Batzu, adibidez Solinakoak 8 forma dauka, 8 kilometro ditu, baina egin dezakezu zati bat eta gero beste zati bat, bai. Beste leku batzutara eramateko moduko proiektua ere, bai, Bai, izan daiteke. Behar ditugu Olatz bezalako euskara teknikari bat, Ventura Ruiz bezalako ipuin kontalari bat, bai, egia esan bai. Baina, suposatzen dut ere egonen direla, beste Olatz eta beste Ventura batzuk, beste leku batzutan. Seguro baiet. Horrelako proiektu gehiago egiteko, horrelako edo beste proiektu gehiago lantzen dituzu euskara zerbitzutik? Proiektu desberdinak ditugu, baina hau berezia da, eta niri eman genio, hori, esandakoa, azkenean besteak errepikatzen diren proiektuak dira, harreman sozialekin harreman gehiago dutenak, baina hau berezik zen familian edo talde oso txikian. Gainera, familian egiteko kontu hauek izanik badute bere xarma, baina espero dezagun beste pandemia bat ez etortzea olako proiektu ederra garatzeko. Ez, espero dezagun ez. Pandemiari gabe ere saiatuko gara proiektu polita garatzen. Esana, gelditzen da, gonbidapena luzatu diguzu eta geldituko gara zai, ea ipuin idatziak datozen edo gainontzeko herrietan horrelako ipuinak datozen ere, bai? Eskerrik asko, Olatz. Zuri, Anabel. Aran ipuinen inguruko azalpenak eman dizkigu Olatzek. Baina ibilbideak deskargatu edo eta ipuinak ikus daitezke Aranguneko webguneko euskara zerbitzuko jarduera katalean. Guk ere, Ibarra ezagutzeko ibilbidea hasi besterik ez dugu egin. Beste bat arte. Haien ahotan bizi zen hizkuntza, irulegiko esku atxeden hartu ezazu, esku honetan dago zure ondare.